Adiskedeak igandeon, bidaraiko herrian gira zergaitik zeren eta kanalude deitu telebista hemen kokatzen baita. Baina sortu zen gainaietan aldudeko herrian, hortik datorkio bere izena. Zeinbat denbora arrosan egontzen eta gero hunat gintzen. Kanalude telebista parte hartzailea dugu, euskeraz imititzeaz gain. Hori guztia deskubrituko dugu egunko saioan. Izan darte. Egunon, kompainia. Adio, jande. Guntza? Ongi eta zu? Bai, ongi, gainera egurali alde dugu, ez da ingaizki. Mire esker. Simun kanalude arduraduna zaitugu, badu bultia bat elkar ezagutzen dugula, kasik hasieratik segitu baitugu, ere bai zien abentura. Hala eta guztiz ere, gaur egun hemen kokatuak zirezte, egiten dautazu, nolabait kanalduderen nortasun agiria zenbat zareten? Hemen 10 bat langileko talde bat da, aldudajak bideo enpresa hortan, enpresa horrek ekoizten du kanalude telebista. Kooperatiba dena. Kooperatiba dena. Eta beraz 10 langile horietaik kanaludek hartzen du, eguneko 60 aktibitatea da kanaluderena momentuko, ondoan egiten baititugu beste lan batzuk, hainbat instituzio edo enpresentzat eta. Interneten kokatua da, web telebista bat da, diario bat duena, programatua, ahatz guziz, 6ak eta 10ak artean, ikusten dira hortan emankizunak. Eta bestalde ondoan segitzen da izaiten webgune bat, eta nahi eran ikusten aldira hainbat erreportai, oraintxe sortzen ditugunak, baita ere gure artxibo zaharretaik ikusten direnak. Gogoan dut, hasieran ere, zinta edo kazete batzuk grabatzen zenituztela, eta gero, errizeri ostatu ibiltzen zinetela, bailara baten, aldudeko bailararen berri emaiteko ez da? Garaian ezin zen edatu. Ez ginuen egor gailurik, komplikatua zen, eta beraz, nahi ginuen zerbait egin, eta hartu ginuen adibide bezala, Tele 1000 Vas, beraz 1000 Vas plato hortan, Frantzia erdian, Limousin aldean, horiek hola egiten zuten, ekoiztu kaseta bat, eta kaseta hori eskaini jendeari. Edo gaualdi publikoetan, edo abonamendu sistema batekin. Eta zuen ADN delako hortan dena ere zinez errotua eta erranduzunaren hildotikan da formakuntza. Ikus dezagun, beraz, 1983an, frantsesez eginiko erreportai bat, Cassin Elizoarekin ari zineten lanian. Aran Télévista ou Télévision de Valais, c'est l'expérience que suivent depuis hier aux Aldudes une quarantaine d'étudiants, dont 36 du BTS audiovisuel de Bayonne. Bon, on ne sait pas trop un petit peu comment s'y prendre, c'est vrai qu'on est un petit peu perdu. C'est vrai qu'on est un petit peu stressé. On avait l'habitude, donc tout ce qui concerne la télévision, c'est quand même un milieu assez speed, assez rapide. Donc là, on découvre tout un autre milieu, la campagne, donc un milieu rural très calme et ça nous permet en même temps de prendre le temps. Dépaysement total, certes, reste qu'ils ont un journal à réaliser tous les soirs jusqu'à samedi, une trentaine de reportages à mettre sur pied, des enregistrements de parties de pelote à planifier, sans compter les plateaux à fabriquer soi-même et toute l'installation technique. Canaldude, c'est le nom de leur journal, diffusé aux Aldudes bien sûr, mais aussi dans les bars des villages de la vallée à partir de 18h. Ils découvrent des aspects que peut-être même des gens du village ne connaissent pas. Et effectivement, ces jeunes qui vont ensuite travailler dans les médias auront entendu parler des Aldudes. Aider au développement tout en formant des jeunes, une idée qui plaît aux habitants. De plus, dans un an, les Aldudes bénéficieront d'un centre de formation à la vidéo. Mikel
izan zaitugu beraz, ideien niretzako akuilaria, laborategi bat, hori guztiaren iturburua. Hainitz lagunekin, baina zure ideia zen ere bai. Orduan, irakasle zarelakotz ere bai, izan duzie beti hori gogoan formakuntza eta ikasi behar dela beti. Bai, dudarik gabe, zenta telebista edo berein bideo sail hau abiatzerakoan, pentsatzen ginuen beti diendekin behar zela egin, astapenetik. Berdu ikasi, irudiak nola egiten diren, soinoa nola egiten den, eta nola idazten den, nahi bezu, historio bat, berginin amateur izanik ere, albezen bat, nahi bezu, formatu. Eta bigarren ideia da, nahi bezu, profesionalekin aizan lanean, elgar laguntzen. Profesionalak kartzen du teknika, eta guk gehiago berdin kartzen ginuen gaiak eta horien buruko ikuspegi bat. Kanal Ude deitzen da telebista, baina kooperatiba batek kudeatzen du orain hori guztia, baina zen aldudarrak bideo, baina aldudarrak berez elkarteak badu historia luze bat. Hauai, eta biziki aberatsa, 1945an sortua, kultur elkarte bat, aldude errian, eta guk izi herriko xantza ukan dugu, zenta tipitik, alduden ikusi ditugu aintzindariak elkarte hortan. Hala nola, eman dezan, persu gintzan, Michel Itzaina batek hor antolatzen zituen gaitzeko persu saioak, ondotik Gehexan Lantziri, Patxika Erramuzpek horiek arrazitituzte Estoka Mairuko kantari guziak hor ikusi ditugu. Gero bazen Beñat Laksa ere ingenier bat, eta arek ere antolatzen zituen mintzaldiak, biziki interesantak, antzerkia, beti izan dugu kultur bizi bat, biziki interesanta, eta berriz ere diot, aintzindariak zirela hori guziak. Eta guk hartu dugu laikan, gure aldi izan delarik elkarte hortan sartzeko, espiritu hortan beti pentsatzen dugu bergintuela gauza berriak egin. Eta 1987, beraz, 30 urte, orden ateia ziren, Sonik ateia zuen Kameskopa. Eta hori ikusi ginuelarik, erran ginuen hori behar dugu erosiolako tresna bat. Eta behar ditugu filmatu gure herrian gertatzen diren gauzak. Hola zen abia puntua. Eta hortako da, egia arrozoin duzu, erraitea, aldu den sortia dela hori. Orduan, 2000 urtean, gure ekipa batek segitu zuen lehenbiziko imititzea, 7 egunez iraun zuena, ikus dezagun, eta nola lehen urratsa eman zuen beraz Kanal Udek. Nere izarrak diz egin du, lainoa joan denean. Ikusi dut feriako gauza batzu, baziren zer. Lasterkaldia ikusi dut pixka bat, gero alitzik nahiko luketela ikusi, baina ez dutela untsa ikusten, baina bon, konten dira, ale ikustea, beziki etxean direnak, ezinak soberadik garrikat eta horik, ba. Igandez geroztik aldudarrek tokiko telebista bat badute. Egunero, 11 hiruak arte eta aratsetan 7 gauerdi arte. Ta hori, beren telebistan, 73 kanalean. Esperientzia hau, aldudarrak bideo elkarteak bultzatu du. Hartu dugu hor feria, aludeko feria, gai bezala, eta horren inguruan sortu dugu telebista hori. Telebista hori 7 egunez emitituko du, hor hasigira 12an eta bukatzen dugu enduden ostegunean, 19an. Pentsatzen dugu segitza bideo hortan, eta ne ustez alduden urtean, entzatuko gira beste esperientzia batzuk hola egitea. Alduden merba baita ere, igo elgarazi edo baigorin inguru. Kanal Dude esperientzia bihar aratsean bururatzen da. Ikusentzule batzuek ez badute programazio berezi horik ausitzen ahal, herriko zinegelan ikusten ahalko dute aratsetan 7 goiti. Mikel, beraz, zer zenuen goguan, buruan, halako proiektu baten bultzatzeko? Zinez, pentsatzen dut, behar bazela, baina Ni maite dut jendek beren historioak kondatzen dituztela ikan, eta besteri komunikatzeko. Eta ni maite dut jendek kasten dutela ikan zerbait bestenganik. Edo zaharrenganik gaztek, edo bestaldera gaztek edo zaharre gaztenganik. Julika. Egunan, esne txokolate musea errezeta presentatuko dizugu. 6 potio tipirentzat behar da, 1 gramo esne txokolate.
hiru aholtze, zakutxo bat azukre bainatu eta pixka bat. Ez dut maite, bestaldera erain dut, jendeak beren hiloan egoiten direlarik, eta ustez denak badazkitela media hori da. Eta beti maite izan dut komunikazione hori, edo sinema, edo telebista, edo radioa, irratia, edo kaseta, eta hori netako mundu miresgarri bata, untsa baliatia balimada, egan nahi baita, zinez, elgar ulertzeko tresna bat balimada. Eta hurbiltasun hori ere bai gustukoa duzu? Ba, hurbiltasuna biztan da, egan nahi baita, ikusten duzula ikan, herritar batzu, berek egiten interviuak, eta berak interesatzen besteari eta horrekin ari girela ikan katzakan elgarrikin egiteko, hurbiltasun horrek ere emaiten du bizi herriko indarra nahi bozu. Bada lekuian lekukoa, gero bada zabalago, gero urrunago, eta gero mundua. Eta denak behar dira bat bestearen barnean loturik etxiki. Dena bilakatu aintzin, Kanaldudek 11 entsaio eta entsegu egindu 2000 urtean, 2002an eta 2003an. Beti ere ikasi, formatu, aintzinaio, indartu, edatu hori izan da bere ipar horatza. Kanaldude, ezina, ekinez egina. Ikus dezagun bada 2003an Gronegarat eta Emmanuel Galern lankideek egin zuten magazinaren zati bat. Gauan Pantsika, gauan ere gurekin zirezten guzieri gelauntan, antzi gabe, sukalde sokoan zirezten guzieri, berdin supaster ondoan edola, telebistari soiten harritiak, telebista bat ari dela sortzen, basen afarro juntan. Sei hastez emankizun desberdinak aurkeztuak izan dira. Erreportaiak gomitekin, nun zer egin agenda, ume solas, aurren eta familien zat, edo kirolak zuzenean. Gabon Maialen, gabon deneri, beraz nahas emankizuna zer da. Igande aratx guziz, behatzi horrenetan, pastu seik, somitaldiz. Nehoize hau da hantziko. Esperientzia hori egiteko izan ginuen dola 2 urte laguntza bat Europatik. Gaiten ahala diruaren erdia, hortik etortzen dela. Eta gero beste parte guzia, 150 pasa, hori da gu aurrek urtean zehar egiten ditugun salmentak, kaseta salmentak, gehi eta produktuaren egiteak eta elkarte maila. Erakutsi beharko dugu, eta jendeak bere maila erakutsi beharko gaitu. Txauri, gure onduran. Txauri. Segi. Txauri unat, ez, borobilan, bakizu. Borobilan. Txauri unat. Ari gira ikusten dira, jendeak nun biziden, nun lan egiten duen, zelan mota egiten duen eta bar. Beraz, urepelen ginen, ari ginen erraiten, egunendako behokoia erretretan dela.
Eta berzetan egiten Ikusi baitugu, oai, nola bildu zizten, erriko etxean, geroa arizeko, pentsatzeko eta geroa asmatzeko nola bait. Hau da, kanaldudek ekartzen diona bailarari eta baita ere oroak eskoalegiari? Joaiten da lehenik informazionean bila, berdin informazioen txipi bat, elkarte txipi baten lana erakutsiko du, eta neok ezagutzen ez zuen elkarte bat. Eta hori esker, aixa hobeki, leku txipiak, elkarte txipiak, herri txipietan pasten diren iniziatiba guziak ezagutzen da. Hori da, nik lehen pundia, bigarrena da animatzaile tresna bata. Hemen aldudeko ibarrean edo kintuaren bestan egin dugulaik, baliatu dugu aldudarrak kanaldude, zinez tresna bat bezala eta animatzen laguntzen gituen tresna bat. Erakusten ditu erreportaiak eta memento batez egiten dugu biltzen gira elgarren artean eztabaidatzeko eta erreportaiak gisa laguntzen gitu hainitz animatzen eta eztabaidatzen. Eta gero azken gauza da gogoeta tresna bat. Laguntzen gitu horik duen erreportai guzi horikin gogoetatzen eta guk hainiz baliatzen dugu ibarruntan kanaldude. Bada, ikasleena zehaztu beharko duguna eta gai hori. Ados, notatzen dut egiteko, etxeko lanak. Etxeko lanak. Zein duzie beraz, bilkura honetan ikusten zaitut papertxo batzurekin? Zer dira, txuleta haiek, pompa haiek? Horiek dira hemen, herritarrek idatzi dituzten gogoetak. Badakizu aurten aldude banka urepelek bi urtetarik antolatzen dituzten ateirikiak izanen dira urriaren 11-tik 14erat, eta aurten herritarrek hautatu duten lema da lana. Lanean ongi izan, lana partekatu, laketu lanean, gaia ez da ras oraindik borobildua, eta hor someit hilabetez, herritarrek gogoetatuko dute, gaur nolakoa den lana, bihar nolakoa izaiten alden, berek eman dituzte beren iritziak, eta emeki borobilduko dugu zerbait, urriaren 11-ako emankizun bat egiteko. Martxoaren 22an izan ginen miarritzen nun euskararen presentzia, euskararen politika aipatu izan zen. Gu bazterrak ikusi genituen eta baita ere elkarrizketatu genituen kanalude tarrak bertan lanean ari zirelarik. Saiatzen gira bai jenden gandik urbilan egiten eta jendak parte harrazten gure lanetan eta gero baite duguna ere bai eta hitz egiten duguna da, beraz atera gure bulegotik, atera gure estudiotatik eta kanpoan ibili, beraz gaur badugu teknikoki gaitasuna edozein lekutatik zuzenezko bat proposatzeko eta da egunero da abentura berri bat eta lan polita da. Ahont jenen esku uzten dugu konzeptua, emankizun hau, egia da batzutan beldurtzen alduela, zeren badugu olako telebistaren irudikapen bat, ola gauza bizki teknikoa, badu aspektu bat pixkat sakratuak telebistaren konzeptu horrek, eta gu saiatzen gira hori pixka bat apurtzen, eta erakusten simpliki nola ibiltzen dena, setasun guzietan txartu gabe, baina unahian nola ibiltzen den, eta jende konturatzen da ez dela beste munduko sorginkeri bat, eta dela haiek haien eskutan hartzen alduten tresna batzuk direla. Nahi genuen nola baiteko telebista pirata baten kutsua eman. Piskat Pirata Riders of the Storm filmaren hor badago egazkin bat eta telebista dago egazkinaren barruan eta horrela kutsu hori piskat cyberpunk eta piskat ez cyberpunk baizik eta pirata nolabait edo estetika ere nola esaten da Brasil filmaren ikusten duzu piskat nun kable guztiak, aparatu guztiak ikusten diren. Beraz nahi genuen horrelako kutsu bat eman avec des vumetres eta de katxarro
askorekin pixkat bordera. Benjamin Artola, bai, moi eta pixkat inguru horretan ibiltzen dena. Eta, hortan pentsatu zuen gauzak horrela egitea. Piskat interakzioa sortu nahi genuen, platoa eta gure kabinaren artean, telebistaren bitartez hitz egiten dugu gonbidatuekin, egongo baldin bagina hor autoan gidatzen eta zuzenezkoa hor kontrolatzen, horrelako giro bat sortzeko, eta batez ere, jendea hemen, mai inguruan pixkat eroso sentidadia nolabait lagunen artean. Arratsaldeko 7 dira, hemen gaude Miarritzeko kasino polit batetan, euskal kulturari buruz hitz egiteko. Zuzenezkoa zuen eskutan dago, Peio eta Vivian. Gauan deneri eta mila esker etorririk. Elkarrekin izanen gira ordu batez, hemen Biarritzen, Casino Bellevue. Beraz, omen zuk entzuten duzu usu Biarritze ez dela euskalduna, edo ez dela euskal kulturarik Biarritzen. Egia dea? Bat ere. Batzuetan hori entzuten dugu, baina hori elgarrekin ikusiko dugu, gure inguruan 10 bat lagun ukanen ditugu, etorriko dira gure inguruan, main inguruan ere erreportaiak izanen dira, zuen iritzia galdetuko dut, eta hala. Ni hasi nintzen lanean Kanal Duderekin gazte nintzelarik, laguntzaile gisa, beraz hor dut ezagutu Kanal Dude, parte hartzaile moduan, zinez. Eta gero, interesatu niz asko audiovisualari, eta orain Kanal Duden niz alternantzian, BTS formakuntza bat iten dut, Biarritzen, eta alternantzian naiz Kanal Duderekin. Egan nahi du, pasten dudala nire denboraren bierenak enpresan, eta eren bat kurtsuetan. Nire formakuntza da teknikalari izaitea, beraz Kanal Duden bikena dena, da talde txiki bat denez, asko lan egiten aldugu, denari unkitzen dut, nahiz eta alternantzian nintzen, eta Kanal Duden berezitasuna da ahal gutxirekin, egitea gauza handiak, eta beraz hor adibidez, zinez lan egiten dugu gauza txikiekin, eta sortzen ditugu guk gure gauzak, eta beraz lan egiten dugu ere partaidezan teknikalari ez diren jendeekin, eta beraz biziki edera da. Txikita untan ikusi dugun bezalaxe, ze bidea egin duen Kanal Dudek urte guzti haietan aintzina joan beti. Izenpetu berri duzie ere, Akitania berria deitu eskualdearekin hitzarmen bat. Zeinek adiazten duen ze ezagutza, errekonozimendua baden, eta hori izan da zien lanari esker. Horrek ere errezten du nolabait zien bide berri hori. Ongi dena, dela orain arte egin dugun lan guzia, segitzen dugu egiten pixkat ahal gehiagorekin. Eta hortan ere berriz aipatzen da eta aspalditik segitzen gaituen Euskara erakunde publikoa, Euskaraz ari baigira eta Euskara emaiten dugulako uainetan. Eta orain Egi Elkargo berriarekin, 3 partidako edo 3 parteko hitzarmenak izenpetzeko bidean gira. Eta baita ere, partaideza hainitza gainontzeko edabidekin. Besteak beste Hamaika telebistarekin. Hamaika telebista, baita ere Goiena telebista, Ahasate aldean, gero Erlo, hainitz dira egoaldean Saloa telebista Nafarroan, eta beraz hoiekin eta ETB ere hor da, eta ETB-rekin hor dugu, eta nahi ditugu johatu bideak eta gauza batzuk egin, eta haintxe ere, geroari begira, beste France 3, France Bleu eta hortan, behar badira proiektu batzuk egitea elgarrekin. Pentsatzen baitugu egiten dugun lana ez dela konkurentzia logika batean, baina dela bakotsa bere arloan definitzen da, azkartzen da, eta batzutan elgarrekin emanez gauza hobekio lan egiten ahaldugula herritarrentzat eta herriarentzat. Gero egan behar dugu ere Frantzia mailan sare batean girela, parte hartzaile moduan ari diren telebista sare batean. 35 bat telebista badira hortan, eta urte guziz badira hainbat hitzordu, formakuntza, topaketak egiten direnak, eta elikatzen gira beste eskualde batzuetan egiten denaz, eta
alde berean ere, guk hemen egiten dugunak interesatzen ditu ere telebista horietakoak ere. Eskertzen zaituztet, lehenik eta behin Pantsika eta Simun gurekin izanikan gure egunko txikitan, baina baita ere nolatzez Kanal Dudeko ekipa osoa, partaideak, baita ere alduden errekontratu genituenak, eta mil esker ere bai, horrein beste ilustrazio errazturik, adiazteko zenorako lana egiten duzie. Hortan, amaitzen da egunko txikita, agian laster arte, anartean ongi bizi izan untza, adio.